Lehenik eta behin guk sagardoari Foru Aldundi bezala ematen digula garrantzia handia. Garrantzi ekonomikoa ikusten dugulako, gero horrek aparte produktu badago, sagardoa, gero baita ere aktibitate ekonomiko badago. Guk egin nahi izan duguna da sektorearekin, egin nahi izan duguna da hausnarketa partekatu bat. Datu batzuk ematearen 74 sagardotegik egiten dute sagardo naturala, 74. Hoiek gutxo gara bera 10 milioi litro ekoizten dituzte, 10 milioi litro sagardo, eta hortarako 13,5 milioi kilo sagar erabiltza dituzte, eta horren frutu ekonomikoa esan dezagun 15 milioi eurotakoa da. Azkenean, helburu nagusia izango litzateke kalitatezko sagardo bat egitea, gure lurraldean. Guk egiten duguna lehenengo urratsa da lur sail berriak aldan neurrian topatu, baita ere publikoak izan daitezke baita ere. Eta horretarako behin horiek detektatu eta identifikatu ondoren, landatzeko diru laguntza batzuk martxan jartzen ditugu. Eta urteroko kopurua izango litzateke 300.000 eurotakoa. Gaurkoan ematen dugula baita ere Gipuzkoako lehen sektoreari bultzada berri bat ematen diogu. Niretzako oso helburu importantea eta gaurko ekitaldi honen muinean ere ustez izango litzateke Gipuzkoan daukagun produzio osoa, sagardoarena, bertako sagarrarekin egitea. Hori izango litzateke helburu nagusia. Eta hori da sektorearekin adostu duguna. Alde batetik lurrak erabiliko ditugu, bai herri lurrak eta bai sagardogileek eta baserritarrak sagasti berriak landatzeko lurrak eskainiko ditugu, eta beste alde batetik sagardogile hauek eta bai baserritarrak sagasti berriak aldatzeko diru laguntzak eskainiko ditugu. Aurten 360.000 euro eta hurrengo urtetan 300.000 eurotik aurrera. Sagasti horiek aldatzeko lehenengo 5 urtetako inbertsioa lagunduko dugu. 11.500 euro hektareako. Eta horrez gain, bai formakuntza, aholkularitza eta formakuntza ikastaro batzuk ere martxan jarriko ditugu. Sagardoa, bertako sagarrakin egiteko konpromiso hori, eta baita ere marka publiko, kalitate marka publiko araudira bermatzeko, baldintzatzeko konpromiso hori hartzen dugu. Urtero joaten zaizkigun 2 milioi horiek bertan inbertitzeko aukera hori aprobetxatzea, ez? Bertako sagarrarekin konpromisoa dugunontzako eta aspalditik honen alde lanean egon garenontzako albiste oso pozgarria dau eta zorionak Aldundiari dagokion ardurangatik. Irizpide moduan jarri da hontan sartzen diren sagardogileak erakunde publikoak ezarriko dituzten politika marka berriei heldu behar dutela. Eta hori, gorenakentzako hori ere pozgarria da, badakizuen moduan kalitatearengatik apostua egin dugu beti. Uste genuen, bertan sagar asko faltatzala, apustu handia daukagu hemendik aurrera jatorri izendapena zigilua martxan jarriko degula. Eta uste deun gutxi barru bateako dela, eta hori lortzeko bertako sagarran apustu handi egin behar daukagu. Eta laguntzirik gabe zaila genukan, bertako sagarran apustu hori egitea.